Liburu bat aurkeztuko diguzu gaurkoan hemen Tolosan. Azaliguzu liburuaren nondik norakoak, nolakoa da liburua? Bueno, da Tolosako albaitarien historia. Baina gertatzen dan euskeraz albaitaria eta veterinario gauza berdina da. Baina nik hitz egiten dut perratzaileek, gero albaitariak, ez ziran veterinariok, albaitariak eta gero veterinarioak. Eta nondik sortzen da horrelako ideia bat? Idea, bueno, ez dakit, nire asmoa zan egitea eta indet. Diccionario de veterinario gipuzkoanos. Eta orduan, bueno, tokatzen zaio Tolosari, eta horregatik izan da Tolosa. Zenbat denbora eraman dizu lanak? Nahikoa, denbora nahikoa. Eskerrak Tolosan dago artxibo bat oso ondo antolauta, eta gainera artxibera bat pres dagoela beriala. Baina hori aparte, bilatu behar dira informazioa beste tokian, eta hori ja bidaiak eta luzatzen dute asko gauzak. Baina ez dakit, urte pare bat, baina prisari gabe eta ez ditute jarri 8 egunero, 8 ordu, izan da lasai, bai. Orain lana aurkeztera zoazen honetan, gustura geratu zara egindako lanarekin edo zerbait aldatuko zenuke orain? Bueno, honekin, bai, gustora, oso gustora. Satisfacción del deber cumplido, esaten da bezala, hala da, bai, oso gustora. Momentuz gainera, hau egin da gero, ja, deskansatuko dit pizkat.